Where should I go, Daddy? What should I say? Where should I go? Is it okay with you? Who should I fuck, Daddy? Is it you? Is it you? Ondo kontatzen dizuedan, da historio bat, kontatzen zana, Eibarren, orain dela 100 urte edo horrela, entzuten zan historia bat kalean. Eta zan, zegoela hortik baloi bat, izkutuan, eta esaten zan, baloi horrekin jokatzen zuten umeak, euskeraz hitz egiten zutenean, baloia bizirik mantentzen zela, alzela jokatu baloiarekin. Baina erderaz, jolasten zutenean ume txikiak, orduan baloiak airea galtzen zuen eta ezin zan jokatu. Ze badakizue baloiak jokatzeko puztuta egon behar direla, airea eduki behar dutela. Hori badakizue, ezta? Bueno, zegoen kondaira bat. Eta badakizue zer gertatu da, eta jendeak batzuek sinisten zuten, beste batzuk ez, batzuk esaten zuten, hori gezurra da, eta beste batzuk esaten zuten, ez, hori egia da, existitzen da baloi magiko bat. Bueno, badakizu zer gertatu da, orain dela gutxi, badakizu ikusi dituzue instalazioak, ikusi duzue, guzti hau berria da. Hau eraiki dute, orain dela gutxi, berria da, eta orain hor zaudeten eserita hau da prentza aretoa, eta hau berria da baita ere. Eta orduan, etorri zirenean guzti hau egitera, badakizue gauza berriak egiteko, etorri behar direla obreruak, danak egiten eta hori, eta leku izkutu baten aurkitu zuten baloia. Orain dela 100 urteko historia horren baloia, eta aurkitu dugu orain, baloi hori. Eta orain, baloi hori bizirik mantentzeko, historia jarraitu behar da, eta zer esaten du historiak, jolasten dezuenean, euskeraz jolastu behar dezuela. Ezin, jolast alduzue jokatu errekreoan, errekreostean, klase ostean, euskeraz bizirik mantentzeko. Erderaz hitz egiten baduzue jolasten duzuen bitartean, baloiak haizea galduko du. Hori esaten du historiak. Eta orduan, euskeraz jolastu behar dugu. Badago aukera euskeraz jolasteko, eta ez beti erderaz. Ze bestela, baloia hil egingo da. Eta hori da historia. Ez dakit ondo kontatu dudan, edo ez? Nik behanek bezala, txikitatik jolasten nuelako, zuen adinarekin, ikastolan, eta, pixkanaka nola nahiko ondo jokatzen nuen, jarraitu nuen horretan, eta azkenean jokalaria izan nintzen, eta gero entrenatzailea, baina asko gustatzen zitzaidalako, eta saskibaloia ere bai, baina azkenean, zuri ere bai? Nik azkenean futbola, baina saskibaloia ere, ona nintzen saskibaloia, ojo, ojito, Zenbat urtekin hasi zineten? Futbolen, jolasten ekipo baten, igual 11 urtekin. Baina eskolan eta hola, 4 urtekin o gutxiagokin, bai. Zenbat urte dituzue zuek? 8. Zuen adinarekin hasi ginen, ikastolan lehenengo, eta gero zenbat urterekin alzate federatu eta hori, 12rekin edo hori? Ez dakit, 12 hola edo... ez? Eta hemen pixkat berando zuen adinarekin, zuek ibiltzen zareten bezala. Zein izan da zure entrenamentu favoritua? Entrenamentu... Ni naiz jefia, nik egiten ditut entrenamentuak. Jokalariak egin behar dute nik esaten dudana, orduan egiten dut jartzen diet denetari. Batzutan korrika... Baina si jokalariak ez dute egiten zuk esaten duzu. Hori egia da, batzutan ez didate kasurik egiten. Esaten diet joateko egiteko gauza bat eta ez didate kasurik egiten, eta orduan azarratu egiten naiz. Eta botatzen diet bronka, zuen andereñoak bezala. Zuek kasu egiten duzu, ala ez? Ez dakinik, Andereñoari galdetuko diot gero. Zenbat gol sartu duzu Eibarren? Nik ez da bat. Nik ez ditut golak sartzen. Defentsa naiz. Listo. Erantzun da orduan. Zenbat taldeetan egon zara? Ania zu zenbat taldeetan zara. Ni gutxitan, 3 taldetan egon naiz.
Claro, ane gazteagoa da, ni egon naiz jokalari bezala, talde askotan. Eibarren, zuek ezagutzen duzuen Atletiken ere bai, Realean ere bai, eta entrenatzaile bezala leku gehiagotan. Deportivo de La Coruña, non dago La Coruña, badakizuen non dagoen? Galizian, bendu, oso ondo. Geografia, aprobatu. Valladolid, non dago Valladolid? Ez dakizue? Hor ere egon naiz. Eta Atletiken ere bai, eta Eibarren ere bai. Eta oso gustora. Eta oso ondo, oso gustora nago hemen. Lekurik onena, hau, Eibar. Zergatik hasi zineten futbolera jolasten? Gustuko genekagulako. Lehen osan dugu bai. Ez du balio galderak errepikatzea, Zergatik hemen sartzen dira berri jokalariak Eibarrakoak? Zergaitik sartzen diren hemen? Gela honetan? Bai. Ez, hemen egoten dira, zuek zaudeten lekuan eserita, egoten dira kasetariak. Badakizu zer diran kasetariak? Galderak egiten dutena prentzakoak. Eta orduan partidu ostean etorri behar naiz ni ona, eta jartzen naiz hemen edo jokalari bat edo zer, eta egiten dizkigute zuek bezala, galderak. Eta gero bebai erabiltzen dugu areto hau, partidu aurretik, bideoa jartzen dizkiogu jokalariei, nola jolastu behar dugun, eta jokalariak egoten dira hor eserita. Entzuten, kasu honetan nik esaten diedana egiteko, eta hori. Areto hau bi gauza horietarako erabiltzen dugu. Prentzarako eta jokalarien hitzaldietarako eta hori. Bai. Zein izan da zuen partidoriko gogokoena? Gogokoena. Danak azkenian, ez? Askotan galtzezu eta horiek ez dira hain gogoko, bino bestela, danak. Zure ekipoko bat 2 metro neurtzen du? 2 metro? A ber, daukagu Fernando Llorente, ezagutzen duzu da? 2 metro ez, baina gertu dago, Bat 83, hola, edo... 2 metro ez, 2 metro gehiegi da. Gainera, futbolean ibiltzeko 2 metro handiegi, ez? Gero, hori saski baloierako, hobeto, ez? Zenbat urte dituzue? Zenbat urte? Hane, zu zenbat? Ni gaztia naiz, 27 urte ditutu haindikan. Nik 56. Bai. Zuen partido gol gehiena zein izan da? Gol gehiena? Bai. Aurten, Stoikov. Da 8 gol dara mazki, pitxitxi, bai, Stoikov. Hori da, 9 golekin. Oso ondo, Zu kasetaria izango zara, handitan. Ruben Castro 9 eta gero Stoikov 8. Hori da, bai. Zenbat zarete ekipo guztia? Gu, 21 pertsona, gutxi gora bera. Gu ere, bai, pixkat gehiago. 23 holan. 23 gu pixkat gehiago, 2 edo 3 jokalari gehiago. 26 ez dut ustez gutxiago. 10 ez, eta gero norbait lesionatzen bada, beste bat jarri behar dugu. Claro, 11 jolastu behar dute, hori da. A ber, handik atzetik, a ber. Gustatzen zaizu Eibarren jolastea? Neri bai, neri asko. Oso gustoa nago talde honetan. Claro. Nola zarete hain onak? Ez gain onak, eba. Bueno, hane bai, ni ez nintzen ona. Hane bai. Ez nire. Mikel Oyarzabal hori bai dala ona, ezta? Hori bai. Ia etortzen dan, ezta? Eibarrera, egunen baten.
Oiarzabal egon zan hemen jokatzen badakizu, ez da? Juveniletan, egon zan. Futbola onde ematen zaizu? Bueno, behintzat saiatzen naiz. Nola zarete oso askar? Azkarrak? Entrenamendu askorekin, ez? Claro, hanek eta asko entrenatzen dute eta abiadura hartzen dute. Hainbeste entrenatuz, gero eta azkarragoak. Ezta? Zuek ere izango zarete, pixkat handiagoa zaretenean. Zuen familiko baten futbolaria izan zen edo Bai, nire familian, nire aita futbolaria izan zen, nire osaba ere bai, eta ni, bai, baina nire familian batzuk, bai, ni txikian nintzenean beti eukidut, nire familiakoak futbolariak izan ziren, bai, batzuk, ez danak ez. Nork erakutsi zizun futbolera jolasten? Nik eskolako patioan ikasi nun, lagunekin jolasten. Nik ere bai. Zuek txikiak ginenean, zuek errekreoa izaten duzue, bai, ez? Zenba denbora? Eta zer egiten duzue tarte horretan? Soka saltoan, beste batzu, denetarik. Gure garaian ez egoen hainbeste aukerarik. Gure garaian ia gehienak futbolean ibiltzen ginen. Orain, zuen ikastoletan eukitzen zuen saskibaloiara jokatzeko, beste kirol, ez, multikirola egiten zu, ez? Gure garaian ni txikian nintzenea, bakarrik futbola zegoen aukera bezala. Orain aukera gehiago daukazue jolasteko beste kirol batzuetara. Zure kapitaina zein da? Neria Sheila Elorza. Eta gurea nor da bere Eibarreko kapitaina? Joel, baina badago beste bat kapitaina lesionatuta dagoela. Zein da? Arbilla, kapitaina Arbilla da. Baina lesionatuta dago. Orain Joel da, bai, porteroa. Eta gero Edu ere, bai. Zergatik separatu Bate galdetzen duenean besteak isilik, Zergatik separatu duzuen eskata mutila bi ekipotan? Galdera hona, betu. Ane, zuk erantzun. Bai, marron. Ez dakit egia esan, Oso ondo, oino. Futbol profesionalean danak batera jokatze dutelako eta mutilak batera jokatze dutelako, ez dago beste arrazoirik, baina gu txikiak ginenean ere danak batea jokatzen genuen. Eta ondo egongo zan danak batea jokatzea, zuek ere bai. Ez dezu ezetan egin behar beti neskak eta beti mutilak. Zuek mutilak eta neskak eta danak batea. Ez da zetan banandu behar jokatzeko. Zuek ez dezue danak batea jolasten? Karo, eta ez da inor utzi behar aparte. Jolaztu da zuet danak batera. Zergatik joan zara Eibarko taldera? Ane, a ber, erantzuzu. Zergatik etorren naizen? Fitxatu intziaten, oain dala 3 urte eta beste pausu bat eman nahi nun nire karreran. Eta hona etorri nintzen. Zein izan da zure alineazio berena? Nire alineazio berena? Txarto egiten ditu nik, ez dakit, nahaztu egiten ez. Jartzeu delanteroa defensa delantero, ez dakit. Where should I go, Daddy? What should I say? Where should I go?